Ainhoa Arrazola, egunon eta ongi etorri. Egunon bai. Ainhoa munduan asko ibili da, bidaiatzen eta ohitura bitxi asko ezagutzen ditu. Horregatik gonbidatu dugu. Zer moduz? Ondo. Duela egun batzuk bueltatu zara. Asia aldean ibili zara, ezta? Bai, 3 hilabete pasa ditutan. Herrialde askotan. Arabia, Japonia, Vietnam, India... Zer inbidia. Eta gauza bitxi asko ikusiko zenituen, ezta? Bai, ura oso desberdina da. Ohitura desberdinak dauzkate. Bitxikeria asko. Adibidez, Arabia aldean barre egiten dute zerbait ulertzen ez dutenean. Barre? Bai, zerbait ulertzen ez dutenean barre egiten dute. Nik pentsatzen nuen, ze jende alaia. Gero konturatu nintzen, ez zuten ulertzen. Edo Indian adibidez ez dute ondo ikusten kalean txistua jotzea. Edo ez dute ondo ikusten bikoteek kalean elkar besarkatzea edo musu ematea. Ez? Ez dute ondo ikusten maitasuna guztien aurrean adieraztea. Txinan ere ez zaie gustatzen ukitzea. Agurtzeko ez dute eskua ematen, nahiago dute burua makurtzea. Eta Japonia ere oso desberdina da. Oso ondo gozaltzen eta afaltzen dute, baina bazkaldu ez. Eta ateak normalean kanpo aldera zabaltzen dira. Edo autobusetan irtetean ordaintzen dute. Eta horiek nola jakiten dituzu, Ainhoa? Bada euskaraz atxotitz bat. Zer ikusi ura ikasi. Joan aurretik asko irakurtzen dut, eta geroan zer ikusi ura egiten dut.